Ieba gaixo, ze mo. 10. astia bukatu eta 11. hastea guaz, aste santua atzian utzitugu eta guk aurrea jarraitze dugu. Aste hontan 5 entrenamenduko astia auki berren 6 entrenamenduko astia izango dugu. Eta gehiagin luzatu gabe, hemen txedijua aste hontako entrenamendua. Astelena, igeriketa, hasiko gea 300 metro egiten bat intensiadian eta respiración bilateral landuz. Gero pasako gea progresio atzukitea izango ala 2,55 metro progresiboak. Batetik bestea 15 segunduko atxeden hautziko dugu. Gero ingo ditugu 50 metro E0 intensiadian eta gehituko izkio hoiei 2,55 metro sprint modura. Hau da, 2 aldiz 25 metro sprint modura. Batetik bestea minutu bateko atxeden hautziko dugu. Atzeko serio jo bukatuta gero hartuko dugu pula eta palak eta ingo ditugu 3 bider 200 metro, 3 aldiz 200 metro. Ebi intensiadian eta RP, hau da, respiración bilateral landuz. Batetik bestea 45 segunduko atxeden hautziko dugu. 200 metroko 3 serio jo bukatuta gero ingo dugu 2 bider 25 sprint modura eta batetik bestea 45 segunduko atxeden hautziko dugu. Horian abukatzean 100 metro txalupa edo espalda modura ingo ditugu eta horrekin igeriketako asteleneko entrenamendua bukatutzat emango genuen. Hemen beti bezala Hektorre jartzegu ariketa gozagarri bezala pesak. Aste hartia, bizikleta, hemen beti bezala ingo dugu 75 eta 80 minutu bitarteko entrenamendua, 85 eta 85 revoluzio edo kadentzian eta E1, E2 intensiadian. Hemen entrenamendu bukaerara iristen egean momentuan Hektorre jartzegu inberdula 4 bider 8 minutu, hau da. 4 aldiz 8 minutuko serie batzuk, baina 8 minutuak zatituta ingo ditugu. Aurrenengo 3 minutuak ingo ditugu E3 intensiadea. Urrengo 3 minutuak ingo ditugu Z2 intensiade edo abiaduran eta bukatzeko azkenengo 2 minutuak E3 intensiadea bueltatuko gea. Bizikletako entrenamendua bukatuta gero, korrikako entrenamendu txikitxo bat ingo dugu, hau da bizikleta utzi eta korrika egita jungo gea. Eta ingo ditugu 10 minutu E2 intensiadian eta 5 minutu E0 intensiadian. Osteguna, igeriketa, ingo ditugu 200 metro E1 intensiadian respiración bilateral landuz. Pasako gea aleta palak eta tubua jartzea. Eta ingo ditugu 2 aldiz 750 metro, hemen batetik bestea 2 minutuko atxeden hautziko dugu. 2 bider 750 metro hiekin da gero 50 metro txalupa estiloan eta horrekin igeriketako entrenamendua bukatutzat emango genuen. Ariketa osagarri bezala kore jartzeigu Hektorrek. Ostirala eta larun bata. Bizikleta, ostirala eta larun batean entrenamendu berdina egin beharko dugu. Hektorrek beti bezala jartzeigu bizikletako entrenamendua malkartsua izan berdula eta oangoan 80 eta 120 minutu bitarteko entrenamendu bat izan berdula 85 eta 85 revoluzio edo kadentzian. Intensiadia E1 eta E3 intensiade bitartian omerdu. Gogoratu entrenamendu hau dala ostiral eta larun bateako. Igandia, korrika! Korrikako entrenamendua ingo deuna da 5 minutu E1 intensiadea, beste 5 minutu E2 intensiadean eta bukatzeko serie txikitxo bat ingo deu. 3 bider 5 minutuak E3 intensiadean. Serie batetik bestea 2 minutu E0 intensiadean lasai ingo ditugu pizka rekuperatzen juteko. Serieak bukatuta gero pliometria ariketak sartuko ditugu eta bukatzeko 5 minutu E0 intensiadean. Ikuste zuen bezala beste altura batea iritsi gea, beste intensidade batea eta ja pizkanaka gogortzen dijua asuntua, baina gure bai gogortzen goaz. Besteik gabe bezarka danai eta eurra!